Eguerdion. Ongi etorriak, Jesusekin hartu emanean jarri nahi duzuen guztiok eta Eukaristia ontara etorri zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorria baita Segura Irratiaren bidez gurekin bat egiten duten lagun eta fededunoi. Eta gaur bereziki ongi etorria eman nahi diet, Azpeiti aldetik eta Urrestila aldetik etorri zeraten erromesoi. Denok onartuak zerate, maitatuak Arantzazuko amaren partetik. Hartu emanean bizitzea da kristau izatea, Jesusekin harremanean bizitzea. Egiazko komunikazioa, harremana, geure pentsakerak, dakiguna, gure usteak elkarri agertzea dela uste izan dugu askotan. Gure bizikizunak eta sentipenak adierazten ditugunean sortzen da ordea egiazko hartu emana. Orduan gera egiazkoak. Egiak esatea ez da nahiko, egiazko eta egiati izan behar da. Ezagutarazten eta gerana eskaintzen geran neurrian gera egiati. Egia ez da pentsamentua bakarrik, egia egiten da. Erantzukizuna eta konpromisoa da egia. Horregatik Jesusek esango digu, ni naiz egia. Egia hori egiten jarraitzen du Jesusek. Jo dezagun ba Jesusen gana. Eta ea, berak bere egiaz kutsatzen gaituen. Jarri gaitezen zutik eta hasi dezagun gure otoitzaldi hau abestuz. Zure reinua oiukatzen dugu jauna. Zentzarsunta bakearen erreinu, bizitza eta egiaren erreinu. Zure erreinua oiukatzen dugu jauna. Zure erreinua maitasun eta graziaren erreinu, gogotiongan bizirik den erreinu. Zure erreinua oiukatzen dugu jauna. Zure erreinua Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Maitasun sakonez maite gaituen jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Eukaristiaren atarian gure bizitza hementxe daukagu eskuetan. Garena eta daukaguna, eta dena jaunaren aurrean jartzen dugu konfiantzarik ederrenaz. Gure itxaropena berri dezagun, orain pantailan azalduko zaizuen otoitza esanez. Zeruan zauden aita. Zure seme eta gure anaia den Jesus Kristorengan eman diguzu fedeak,
eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esna dezala gugan, zure erreinoaren etorrenaren itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizaria eta kosmosa onduko duten evangelioaren hasieraren ere zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aintza betiko agertuko denean. Jubileoaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromesgaren ongan, zeruko ondasunekiko lehia, eta izur dezala mundu osoarengan, zure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta aintza gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta isilune batez, jar gaitezen erruki bidean. Jesus jauna, baztertuei eta zapatuei errukia ematen diezuna. Erruki jauna, Erruki jauna, Jesus jauna, goze direnei ogia eskaintzen diozuna. Kristo erruki, Kristo erruki, Jesus jauna, atxilotuak askatzen dituzuna. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. aintza zeruetan jangoiko ari. Denok. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakean lurrean haren gogoko gizonek, baina hundita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri auspezagur, eskerra zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Denok. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri.
horri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aitza zuri jauna, da eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, barkatuz eta errukituz agertzen duzu bereziki zeure ahalmen handia. Isurrezazu etengabe gure gainera zeure grazia. Zuk agindutako ondasunetara lehiatuz, zeruko zoriona irits dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Segurtasun eta ziurtasun gezurrezkoak salatzen ditu Amos profetak. Gezurrezko ziurtasunek bakartira eta basamortura eramaten dute gizakia. El profeta denuncia las falsas seguridades y pone en evidencia la cortedad de aspiraciones de los que se estancan en el bienestar cercano. Escuchemos al profeta Amos. Amosen profezia liburutik. Honela mintzo da jaun ahal guztiduna. Zoritxarrekoak Sionen lasai bizi direnak eta Samariako mendiaz fidatzen direnak. Marfilezko ohetan luze etzaten dira, hartaldeko bildotsak eta ukuluko zekorrak jaten dituzte. Zitararen soinura kantuan egiten dute, doinu berriak asmatuz David direlakoan. Ardoa kopa honditan edaten dute, olio usaintzu bikainenaz gantzuten dute beren burua. Eta ez di axola Israel herriaren ondamendiak. Horregatik, atzerrira joango dira erbesteratu guztien lerroburuan, eta hor bukatuko dira horien jan edanak eta nasaikeriak. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. ene barrena, gorez jauna. Denok. Ene barrena, gorez jauna. Jauna beti eusten dio bere hitzari, zapalduen eskubideak defendatzen ditu. Gose direnei ogia ematen, jaunak askatzen ditu presoak. Ene barrena, gorez jauna. Jauna zabaltzen ditu itsuen begiak, jaunak altxatzen lor jota daudenak, jauna maitatzen zintzoak, jauna ditu etorkinak zaintzen. Ene barrena, gorez Fedea ez da ideologia erlijioso bat onartzea. Eguneroko
burruka zail eta gogor bat da fedea, ala esango dio San Paulo Timoteori. Creer no es cómodo, lleva consigo la disponibilidad para una lucha concreta. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoloak Timoteori egindako lehenengo gutunetik. Zu, jainkoaren gizon hori, saia zaitez justizian, jainko zaletasunean, sinesmenean, maitasunean, pazientzian eta otzantasunean. Ekin sinesmenaren borroka jatorrari eta eskuratu betiko bizia, hartarako deitu baitzaitu jainkoak eta feda itormen bikaina egin baituzu testigu askoren aurrean. Gauza guztiak biziarazten dituen jainkoaren aurrean eta Pontzio Pilatoren auzitegian aitormen bikaina egin zuen Kristo Jesusen aurrean erregutzen dizut. Bete agindua akatsi gabe eta esankizunik sortu gabe. Jesu Kristo gure jauna agertuko den egun arte, bere garaian agerraraziko baitu jainkoak. Ura da nagusi bakarra eta zoriontsua, erregeen erregea eta jaunen jauna. Ura bakarrik da hilezkorra eta iritsi ezineko argian bizi da. Ez du inoiz gizakiak ikusi eta ezin du ikusi ere. Berari aintza eta agintea betiko. Amen. Jaunak esana, Eskasiaren eta premia gorriaren konponbidea ez du geroko zerurako uzten evangelioak. Berri ona hotz egiten duenak, aberats zapaltzailea salatu behar du eta salaketaren ondorioz jokatu. Evangelioak erakutsiko digu Jesusen iritzia, ea gure pentsakerak eta Jesusenak berdinak diren. Presta dezagun bihotza Jesusen erakutsi hori onartzeko, zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok kanta dezagun aleluia. Jesucristo aberats izanik behartsu egin zen. Haren behartsu izatetik zuek aberatstu zaituzte. Jesucristoren evangelioa
San Lukasen liburu. Aldi hartan, Jesus honela mintzatu zitzaien farisearrei. Bazen gizon aberats bat, purpura eta linu finez jasten zena, eta egunero bazkari ederrak egiten zituena. Lazaro izeneko eskale bat berriz, aberatsaren etxe atarian etzanda egoten zen zauriz josia. Aberatsaren maitik isurtzen zenaz asena izaten zuen, baina ez zion inork ematen. Zakurra berak etortzen zitzaizkion eta zauriak milikatzen zizkioten. Honetan, hil zen eskalea eta aingeruek Abrahamen altzora eraman zuten. Hil zen aberatsa ere eta ehortzi zuten. Hilen lekuan oinazetan zegoelarik, begia jaso eta urrutian Abraham ikusi zuen, eta honen altzoan Lazaro, eta deiadarka esan zuen, aita Abraham, erruki zakizkit, eta agindu iezaiozu Lazarori, bere behatz muturra uretan busti, eta freska dieza dala mihia, oinaze gorritan bainago sugar honetan. Abrahamek esan zion, seme, oroi zaitez, zuk zeure bizitzan ondasunak hartu zenituela, Lazaro berriz zori gaitzak. Horregatik orain hau pozetan dago eta zu oinazetan. Gainera, gure eta zuen artean leizea handia dago, eta nahita ere ezin da inor joan hemendik zuen gana. Ez da hortik gure gana ere ezin da etorri inor. Aberatsak orduan. Arren, aita, bidal ezazu Lazaro nire aitaren etxera, bosta nahia baditut eta aiei hemengo berri ematera, berak ere oinazeleku honetara etorrez daitezen. Eta Abrahamek, badituzte Moises eta profetak, entzun diezaietela. Baina aberatsak berriro, ez aita Abraham, baizik hildakoren bat joango balitzaie, damutuko lirateke. Abrahamek erantzun, Moisesi eta profetei entzuten ez badiete, ez dute sinetsiko, ez da hildako bat biztuta ere. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna, Kristau senideok. Lukasen evangelioa entzuten goaz igandez igande. Jesus Jerusalengo bidean aurrera doa eta topatzen dituen egoerak aprobetxatzen ditu bere ikasleak eskolatzeko. Nahiz eta gaurko honetan fariseoei zuzendutako hitzak izan. Lazaro eskalearen eta aberatsaren istorioa kontatzen digu gaur Jesusek. Nahi gabe edo, pentsatu izan dugu heriotza ondorengo kontuez hitz egiten ari dela Jesus, zeruaz eta infernuaz. Baina oraingo bizitzaz ari zaigu Jesus. Hemen eta orain bizigaren bitartean egiten ditugun aukerez eta hartzen ditugun jokaeraz, eta guzti hauen ondorioak. Gehiago zehaztuz. Kontakizuneko aberatsa ez dirudi gizon gaiztoa denik.
Ez du ematen maltzurkeriaz eta diruzaletasun hutsez jokatzen duenik. Ez zaio eskatzen aberatsa izateari uko egin behar dionik eta horrelakorik. Kontutan hartzen zaiona zera da. Ez duela ikusi ere egin bere etxeatarian dagoen Lazaro izeneko eskalea eta honen egoera larria. Ez da konturatu. Beste gauzetan zebilen oso lanpetuta. Histerioak dio ondo jazten zala eta egunero festa ederrak egiten zituela. Hori zen bere bizi proiektua. Eta Lazaro etzen existitzen ere gizon aberats honen munduan. Lazaroz ere ez da esaten zergatik zen hain pobrea. Ez da nolako pertsona zen. Ezindua zen ala alperrutxa. Ez dakigu. Kontua da, eskean egoten zela aberatsaren etxeatarian. Eta ez itxaiola lagunduko zion inor hurbiltzen, zakurrek ezik. Eta hil ondoren, guztiz bestelako egoeren aurkitzen dira biak. Lazaro zeruan jainkoarekin eta aberatsa infernuan sufritzen. Eta bien arteko artean gainditu ezineko leize handia. Hori da. 3 puntutxo honen hauen inguruan. Lehenengoa errealitateaz jabetzea. Begiak irekirik izatea. Ez itxutzea ongizatearekin, ondo jantzi edo ondo jate kontuetan, hau bezala luzatu dezakegu zerrenda. Zerk itxutzen nau edo distraitzen nau besteak bere beharretan ez ikusteko. Ze hori guri ere gertatzen zaigu. Batzutan azken teknologiaren atzetik gabiltza. Edo ideologia bat dela, edo bestea dela. Eta dena ezagutu nahia beti viajetan eta beti pentsatuz hemendik kanpora edo ondo sentitzea kontua. Eta bizitza guztia ondo sentitzeko, edo dena jakiteko, dena oso informatua egoteko. Horako grinak sortzen zaizkigu bizitzan. Bakoitzak badugu zerbait edo gauza bat baino gehiago, itxutzen gaituena besteak ez ikusteko bere errealitatean. Batzuetan itxu izatea da, beste batzuetan ez ikusi nahia. Hori ere bada. Bigarren kontua. Errealitateaz jabetze hau esparru guztietara zabaltzen da. Hurbelenetik hasita. Gauza naiz etxekoenen egoera ikusteko beren beharrak, minak, tristeziak, edo lagunenak, edo bizilagunenak. Pixka gehiago zabalduz, herrikoak. Herrian beharrean daudenak, era batera edo bestera, bakarrik bizi direnak, bakardadean bizi direnak, gaizki sentitzen direnak. Eta zer esanik ez, gure ikusmira, gure herrialdetik kanpora zabaltzen badugu. Telebista hor ikusten dugu, baina hainbeste desgrazia ikusita askotan, nahiago izaten dugu ez ikustea. Gerrak, hau dala, bestea dala, asa, enfin. Guztia konpontzea ez dago gure esku gehienetan. Baina bai jakitea, begiratzea, kontuan izatea, ez da atsegina. Baina gure fedeak errealitatean bizitzera garamatza. Jesusek egiten zuen bezala. Errealitatean bizitzea.
Ez beste mundu baten, beste zerbaiten atzetik. Eta hirugarrena, hemen eta orain, pobreekin, beharrean aurkitzen direnekin, edozer egoera dela behar hori. Horiekin ze jokaera erabiltzen dugun, horrek ditu betierako ondorioak. Orain ari gara, geure arteko betirako amildegi gainditu ezina egiten edo desegiten. Kontua hobetan ari gara, betireko amildegi egiten edo desegiten. Jesusek dio gure artean izango dena, oraintxe bertan gauzatzen ari dela, pobreekin egiten ari gerenarekin. Gu ez gara milioidunak, egia da, baina ondo bizi gera. Jesusek ez du gure miseria nahi. Guk pobreak direnak kontuan izatea baizik. Eta duguntxoa egitea, gure artean gainditu ezineko amildegia sortu ez dadi. Halakoxea da jainkoa, pobreken sufritzen duena Jesusek dioenez. Eta ze esanik ez, Amosek dioen bezala. Amose profetarengan jainkoa haserretu egiten da. Batzuk arpa joz, eta ondo jan eta kantuan, eta beste batzu miseria. Ez, hori ez du ametitzen. Bihotz berritzea eskatzen zaigu. Ez da bakarrik borondate kontua, baizik eta geure bihotza aldatzea. Beste sentiberatasun bat, begiak argi, zabalik, errealitatea ikusteko. Gure bihotza zabalagoa izan dadin. Eta gure eskuak bestei laguntzeko prest egon daitezen. Eska dezaiegun jainkoari bere espiritu hori. Zutiturik, egin dezagun gure fedearen aitormena. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, otoitz egin diezaiogun zeruko aitari, behartsuen bizitza poztu dezala eskatuz. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Denok. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Aita santu, gotzain eta eliz zerbitzuan ari diren guztien alde. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, eskatzen
inguruko herrien alde, eta bereziki gudan bizi direnen alde. Egigun otoitz gaur hauteskundea dituen gure euskal gizartearen alde. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, eskatzen Behartsuen alde, erabateko edo besteko premia bizi dutenen alde, lanik gabe bizi direnen alde, aberatsen alde. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, eskatzen Karitasen eta behartsuei laguntzeko erakundeetan lan egiten dutenen alde. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, eskatzen Geure alde, gure gaixoen alde, gure senide eta adiskideen alde. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, eskatzen Aita ona, zaude gurekin. Zure ahalmenez berri itzatzu gure bizitzak, zure naia gerta dadin munduan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jainko errukitsua, onarritzatzu gure doain hauek, eta zeure Elizaren eskaintza honetatik, sorrezazu guretzat bedeinkazio guztien iturria. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunak aldauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokita bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, aita errukitsu eta jainko leial horri, Jesu Kristo zeure semea, jaun eta erosle eman diguzulako guri. Ark, maitasun samurra erakutsi zien txikiei eta behartsuei, gaixoei eta pekatariei, eta zapalduen eta naigabetuen lagun urko egin zen. Hitzez eta egitez iragarri zion munduari zu aita zaitugula, eta arduraz zaintzen dituzula zeure seme alabak. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten eta bedinkatzen zaitugu, eta zure aintzari goratzarrei hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak berberik lauzka zure diztira, osana zeruko jenetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenetan. Santu zara bai eta goresgarri, gizon emakumeak maite dituzun jainkoa. Zu beti geurekin zaitugu bidelagun. Bedinkatua zure semea, gure artean da, eta maitasunez biltzen gaituelarik. Beinola ikaslei bezala, guri ere berak argitzen dizkigu liburu santuak, eta berak zatitzen digu ogia. Horregatik eskatzen dizugu aita guztizona, isurrezazu zeure espiritu santua, ogi eta ardu hauek santu egin ditzan. Eta Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak hil bezperan, azken afariko gauean, ogia hartu, bedinkatu eta zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik eta zuri eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
horregatik, Aita Guzti Santua, zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Nekaldiaren eta gurutzeko heriotzaren bidez, bizi berrira pizturik, zeure eskuinaldean jarri duzula gogoratzen dugu, eta hori zure maitasunaren egintza dela aitortzen, ura etorri arte. Eta ogi bizi emailea eta esker honezko kaliza eskaintzen dizkitzugu. Begira aita ona, begi honez, zeure Elizaren eskaintza hori. Bere burua guretzat eman duen Kristoren pazko sakrifizioa da. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain eta betieran. Eramazu jauna zeure Eliza, fedearen eta maitasunaren betera, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure artzainarekin, gainerako gotzain, elizgizon eta zeurea duzun herri osoarekin batean. Zabalitzatzu geure begiak, senideen beharrak ikus ditzagun. Emaguzu zeure ogi argia, goi argia, hitz eta egintza egokiak asma ditzagun, nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu, Kristoren antzera eta haren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela. Zeure Eliza izan dadila benetan, egiaren eta askatasunaren testigu, bakearen eta justiziaren lekuko. Horrela, gizon emakume guztiak itxaropen berrian sendo daitezen. Izan gogoan aita ona, Kristoren bakean hil diren gure senideak. Eta fededun hil diren guztiak. Zuk bakarrik dakizu haien fedearen berri. Egizu, goza dezatela zeure aurpegiaren argia, eta eraman itzatzu piztu eran bizibetera. Lur honetako gure ibilaldia bukatzean, arga itzatzu gu ere zeure etxean betiko. Han, zurekin beziko gara beti, eta Jainkoaren Ama Maria Birjina Duatsuarekin, apostolu eta martiriekin, eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitugu eta handietxiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izabeli zure izena, etorbeli zure reinua, egin bedi zure naia, zeruak bezala lurrean ere, emaikuzu gaur, egun honetako hobia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu zirenaldian erortzen, baina atera gaitzazu jaitzetik. Jauna, atera gaitzatzu gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan.
Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira, zeure elizaren sinismenari ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Erruki jauna, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Geure begiak irekitzen dituena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Azken afari ezkero, jauna, gure janari zu zera. Kanta dezagun denok. Azken afari ezkero, jauna, gure janari zu zera. Agindu gozoz lotu gintuzun, zure gorputza hartzera. Ogia bide gara iristen, zure gorputzak lotzera. Zuaitz gerria adarrarekin, bat egiten den antzera. Ogia bide gara iristen, gure gorputzak lotzera. Zuaitz gerria adarrarekin, bat egiten den antzera. Batasun honek eskatutzen du, harimak ere batekin. Buru bihotzez bizi gaitezen, batekin ikan zurekin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanaz gure atxekin.
etsaiak bere tentaldietan, ez du inolaz etxiko, eragozpenak genizkiguzu, guk ez zaitugu utziko. Batasun honek iraun dezala, gure bizitzan guztiko, azken orduan sartu artean, zure etxean betiko. Batasun honek iraun dezala, gure bizitzan guztiko, azken orduan sartu artean, zure etxean betiko. Egin dezagun otoitz. Betiko biziaren sakramentu honek berri ditzala jauna gure gorputza limak. Zure semearen heriotza aldarrikatuz, berarekin bat egiten dugunok, haren piztueran ere parte izan dezagun. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ondasunen banaketara, Jesusekin eta gainerako gizakiekin bat izatera, deitzen gaitu Eukaristian maikide izateak. Maitasunaren agindua horrela bakarrik bete daiteke, jauna datorren arte. Jainkoa bera da gure laguntzaile ahalegin horretan. Ez etxi, izan itxaropenen, eta nahi duzuen arte, beste bat arte, agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainkoa alguztitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakean,
Berra